Bueno, liburu hau, sendabelarrek dakiten idatzitakoan, han bagenituen landaren sendabelarren erabilera kosmetiko batzuk. Ikusten genuelako asko daudela sendabelarren munduan urte askoan lanen ari direnak, ba, ukenduak egiten eta hainbat produktu on egiten, baina gero, ba, aurpegirako hidratatzailea egunero ematen den krema hori, ba, hori erosi egin behar, ez? Eta hori bazargatik ez norberak egin. Orduan, niretzat bada hau aukera, ba, sendabelarrekin lanen ari den horrentzat, ba, bere lan eremua, bere lan esparrua zabaltzeko eta teknika ezberdinen bidez, ba, produktu anitzak eta berak erabiliko dituenak egiteko. Eta gero, ba, ikusten dugu baita ere, ba, poblazioaren sektore importante batek badituela azaleko gaitz kronikoak eta badituela ba, azaleko gaitz horiek ba, zaintzeko komeriak eta zailtasunak, ez? Orduan, ez ginen inola ere ba, gaitzak sendatzeko planteamenduan erorri, ez? Niretzat badilako ba, bizi estiloa, beste hainbat elementu elikadura garrantzitsuak hor, baina bai azaleko ba, lehortasuna, azkura, erresumina, antura, bueno, ba, horiek tratatzen hasi gintezkela produktuak eginez. Garbitasuna eta zainketaz gain, badagolako beste gai bat asko kezkatzen dagoena eta da kutsadurarena. Irutzen zaidalako momentu honetan ez daukagula alako kontzientziarik, ba, egunero egiten dugun ekintza xume horrekin, ez? Eta gutxi erabiltzen dituen pertsona batek ere hortzetarako orea, xampua, gorputzerako gela, arraskako xaboia, baditu 4-5 elementu ezingo dituenak utzi, ez? Eta horien denen osagaien batuketa egiten baldin badu, ba hor ikusten dugu kutsadura bat gure gorputzean, gure azalaren muga dermikoa gaindituz barrurantz doana eta hor arazoak eragiten ari zaiguna, eta gero baita, ba estoldarian barna doan urrori ari gara dela lurra zikintzen da lur hori bueltan ari dela gu berriro kutsatzen. Duan, ziklo hori apurtu beharra zegoela iruditzen zitzaidan. Bueno, osagai gutxirekin egindako kosmetikoak dira gaur egunean muga dermiko segurua deitzen zaion kontzeptu badago dermatologian aspaldi gainditua daukaguna. Eta nik kutsadura kimikoaz hitz egiten dudanean da koktel efektuaz hitz egiten dudanean da azal horrek aspaldi daukala gainditua ba, jasan dezakenaren muga hori. Orduan, kosmetika eredu ontara transizio egiten dugunean, aukeratu behar ditugu justu ba, bestelako planteamendua duten produktuak. Hau da, osagai gutxi eta gutxi horiek ondo hautatuak eta eraginkorrak izatea. Orduan, niretzat, produktu gutxirekin adibidez, ba, hau bat bi lau osagairekin egindako xaboi bada. Nik erabiltzaile ororentzat pentsatu dut, ez? Eta beharrez berdinak aintzat hartuta. Eta gero gure inguruan ditugun elementuekin, ba, etxean badaukagu kanela, badaukagu kakaoa, baitugu jangarria diren gauzak ondo joan daitezkenak, ez beti, baina askotan bai. Eta gero, ba, beharra anitzak ditu gorputzak urtaroen arabera ere aldatzen direnak, ez? Oharkabean, oso gutxi erabiliarren ere urtean amaierako nahi ez da ere bai garbitzen da bai zaintzen produktu asko erabili ditugu. Duan, niretzat bada, ba, zuk zeuk egin lelo horren barruan, zuk zeuk egin gertuen dituzun gauzekin eta eskura dituzun gauzekin. Arrazoi ezberdinegatik, ekonomikoa eraginkortasunarena eta baita ere ba, gatozen kutsadura eredu hori apurtzeagatik. Izpiliku soroa aspalditik geneukan, ez? Badelako kosmetikan asko erabiltzen den irudi bat. Eta baita ere, hor badagoelako egoera zail bat gaur egun nekazariek bizi dutena, eta gu Nafarroan ikusten genuen bazegoela ba, jendia honekin lanean ari zena, ez? Eta gizon hark zeukan han, izpiliku soroan, belartxar bat eta oso amorratua zegoen, ba, 5 hektarea ezin zituelako eskuzkendu. Hori segulako lana da, eta eskuzkendu nahi zituen gure argazkietan ez zedin ikusi, alegia, ba, moretasun hori apurtzen zuelako, ez? Guri, ba, argazkiaren perfektutasuna apurtzen zigula. Tanik esaten nion, beira, utzizazu hau hemen, belartxarra hemen egotea nahi dudalako, egotea ona delako, eta belartxarroan inguruan badudelako malbak, badudelako kamamilak, badudelako plantainak, eta hemen biodibertsitatea dagoelako. Eta justu, eredu industrialak suntsitzen duen biodibertsitate hori, ba, nik hor azpimarra egin nahi dut mezu hontan. Eta destilatzen denean produktu hori, ba,
zerutik eroitako euria besterik ez du, ez? Orduan, hori garrantzitsua da niretzat. Eta nahi eta egin dugu baita ere, eta eskatu guen, berak esaten zigulako kentzeko Photoshoparen bidez, eta esaten nion, ez hau, oza, gure mezuarekin bat egiten duen landaketa bat da. Eta esan beharra dukat penaz, ez dakigula landaketa horrek urrengo urtean edo atotzenetan segitu halko duen, ba, industria begira, ekologikoaren sektorean ere, ba, bideragarriak ez diren egoeratan aurkitzen nahi dielako. Hor, hausnarketa egin genuen, ez? Hileako txampu poteetan, pertsona batek bere bizialdian zenbait txampu potea xautzen dituen. Eta mendi bat da. Elementu bat eta zain naiz, txampua zain naiz. Orduan, txampua solidoa, nik oso garbi neukan, bilgarririk gabeko zerbait egin behar genuela, edo paperean biltzen zen zerbait. Eta pote, krema ontziak eta dena kristalezkoak dira, gaur egun arazo bat da hau, ez, ba, komunean ezin da kristalezko elementu bat sartu, baina zuk beroa dagoen elementu bat plastikozko ontzian sartze baduzu, ja hori mikroplastikoz kutsatzen nahi gara. Eta plastiko hori, ez dago, gero bularretan, plastiko hori gaur egun arteriatan ari dira ikusten, arteriatako plakatan ikusten ari dira. Eta hori da, antzutasunarekin lortutako elementu bat. Orduan, niretzat, kosmetika eredu bat hautatzen denean, ba, gorputzaren osasunari begiratuz, ontzia, alako txikikeri bat, ontzia, derrigor, hori errespetatuko den, produktua ondo mantenduko duen zerbait izango da, baina baita ere, ba, produktua berak kutsatuko ez duena. Orduan, bueno, ba, sortzen den zaborra organikoa baldin bada ondo gabiltza.